Bai, nik marrubia. Marrubia, begira. Beraz, mermelada klasikoa, ezta? Kilo bat marrubi. Hauek kilo bat pixatuko ditugu garbitu ondoren, Ertako txortenak eta garbi egin ondoren marrubi horiek pixatuko ditugu, eta zera oso handia berdin badira, lau bazateitan, erdi mailakoak berdin badira, erditikan zatituko ditugu. Eta beharko dugu 500 gramo azukre, nire kasuan ni oso zalea naiz. Eta egingo duguna, marrubiak azukrearekin nahastuko ditugu, estaliko dugu gure bol hori adibidez, eta utziko dugu ordu pare batez. Ordu pare horretan, azukreak ere bere eginkizunak egingo ditugu marrubiekin, eta bertako zukuak eta aterako dizkie marrubiei, eta gero ordu pare bat pasandoren, eta jarriko genuke sutan. Sutan jarriko dugunde, eta behin jarrizkero sutan, gutxi gora bera utziko dugu egosten, behin jarriko irakiten, eta hasiera batetan aparzuri bat aterako zaigu aikaldean, aparzuri hori kendu ingo dugu, xoabe, aparzuria bakarrikan, aparzuria bakarrikan kendu ingo dugu, eta gero ordu bete bat utziko dugu, hasiera batean su forte batetan, eta gero su esti batetan utziko dugu ordu bete batetan.